txorienetarrok barikua heldu da, ostirala, eta gaurkoan, badakizue, famatuen errezetak ekartzen ditugula txorienera, galdetzen dutzagu aurpegi ezagunei ia zer errezetan nahi dauen hemen programan eitxia euren omenez, eta, hauxe da gure sekzioa gaurkoan nire herriko neskabatik galdetu dutzau. Nire adopzio herrikoa, Algortako Afrika bibangei galdetu dutzau ia zena izaben txorienen eitxia, eta bidixo bat bida eusko. Bai, eta komeriak aurkitzeko errezeta berak eskatutakoa. Aurrena, entzungo dio eta gero jarrituko hitz egiten, baina Afrika, lana zaila jarri duzu, Apatxorien, apazigore eta Patrik, babeitzu, nire plater favoritua, ndok behitzen da, nire amak etxen dau asko, eta Afrikarra. Aber, zelan preparatu duzuen, Niri gehien gustatzen gatena da, erronka botaten dauena. Ia zelan preparatzen dozuen. Ia aurkitzen dozuen, endok. Baina nik gaina dok ulertzen da, dok. Dok, eta basartzen zara Ginea, Ekuatorial Gineako errezetak, ez da izan. Eta bat be nuen aurkitzen izen horrekin. Nik bat be nuen aurkitzen da, gero, egia da, galdetu inbiar izan notzala, eta, esker milez, biar izozkun orako gaina PDF dotore bat, errezetakin, pauso, eta, hoixe ekarri hondik, azkenean da, gixatu bat txalbustanakin, eta gero, otarna isakue bai dauzka, berak errezetan sardinak bai bideoztan, nik moldakera txikitxo bat bebai egin jot, ze modika saltza esaustan aurkitzeko, baina nik modika saltza, modika hautza, enaben inundik aurkitxo. Ez interneten, ez orduan, kurri apurtxo bat ekarriot, kurri espeziatu apurtxo bat. Eta sardina sarra beha botatzen dit, erabili genuen hori? Ez dakidien sardina sarrak, bere zerreztan sardina kontxerban jarten, zaben? Bale, sardina konserva. Bai. Potentia hori. Potentia. Orduan, olako, landa itxaski gixatu bat, eta hori izango da nire proposamena, eta zuk hemendik abiatuta, zein gozu? Espainiar kolonia izan zan hontan, han ere, postre bat ekarri zuet, mantekadoak, hemengo mantekauak hemen txerri gantzak initen direna, baina han ekilore olioa erabiltzen dute, eta gero zapore emateko hau intxaur muskatu erabiltzen da. Eta aukerako intxaur muskatua, legunean erabili genuen, kurri egiteko erabili genuen maziz lorea ere, bi berziotan horrekarri dut prestatuta, zein dugu, baina hori, mantekadu bat. Oso ondo. Goxo eta exotiko dator gaurko programa, beraz zuek adi, ze lehenengo errezeta, olaxe joango da. Txal izatza lapiko askerrean olixo apur batekin gorritxu eta gorde egingo. Olixo berdinean tipula eta berakatza erregoziko eta jarraian tomatia. Kasolara aragisa bota, ardo txurixa gehitxu eta alkola lurrundu arte kosinau. Gero, salda gehitxu eta lapiko askarrean kosinauko 30-40 minutuan. Bitartean, otaranxak zuritxu, plantxan egin eta aragia xamurra dauenean otaranxak barrura gehituko ditugu eta kosinauko ditugu zu motelien apurtxo bat geixau. Azkenek, kurri saltza bota, buelta batzuk eman eta gixatua zerbitzatu. Berez, lana badauka aurretik, nik lehen hau, egotena da, di gauza. Lehena, salda, hasiko naz, berotzen, ez? Hemen xaukat aragi salda bat, azkenean izatzaitxeko, niretako oberen gelditzen dan salda. Kasunetan, euskau, ez? Mendia eta itxasoa, baina salda hobeto mendikoa izatea. Eta gero hemen txeingo lagungarri bezala arroztxo bat. Holan arroz txuri bat, zegia da, aragisa daukan honetan eta saltza aukiko dauenez, hori ingotzau. Arroz bat normala, behi berakatz, arroz luzea, eta listo. Herri horietan azkenean gainera, bakizue, lagungarri moduan da, arroza askotan izaten dan zerbait da, gainera, ohitura handia dukate, horako gauzak gero eskuekin da asko jaten da, eta lagungarri moduan saltza kontuak eta beti arroza izaten dute oinarrian. Platano helduak ere honek frigituta jaten dienak ere ohitura handia dukate beraiek erabiltzeko, eta hori, goiara moduan ero maila erdian jarrita, horrekin eskuekin hartu, eta, jaten dira horako hango saltza kontuak, ez? Horzuk aipatu duzu, ez duzula aurkitu hau modika espezia, hau, azkenian iten dela, hau lortzen da, datilen palmondotik horko intxaurra hartzen da, txigortu iten dute, zerbait olan beltza ilunak lortzen da, eta hori birrindu iten dute, eta ezin dizuet esan zeren zaporea daukan. Hori ez dakit ez dut aurkitu, baina ezer oso egia da informazio aldetik, eta
Eta erderaz jartzen nuen gainera, eta bueno, bakizu Afrika guztiko herrialde bakarra da, non erdera hitz egiten dan. Zegor Espainiarrak egon zen urte pilo batez, eta orduan erdera hitz egiten da, bertako hizkuntza dauzkate, bertako, 12 hizkuntza dauzkate, baina gero tartean Espainiarra, ez? Orduan bideoak eta ikusten dituzunak eta bertako sukaldaritzako asko erderaz dira, baina espezie honetan ez dut aurkitu ezer, ibili naiz begiratzen eta ez da informazioa, eta ia ezer. Bai, ere karri dela biloan, palmako olioa, Kin Afrika, Afrika binban moduan, Kin Afrika erabilea du. Abeslari basan, ez? Kin Afrika, bere olixua daukado. Beria, bai. Genuine palm oli. Egia esan, oso tentagarria ez da. Han asko erabiltzen da, temperatura asko, eta bai ematen diola zapore eta kolore berezi bat hango eltzekariei. Han erabiltzen dute gehien bat, olako, aragia eta arraiaz saltzan eta egosteko dien errezetetan, asko erabiltzen dabe oli hori, esan hemen lortzeko internetetik lortu behar duzu, bestela ez duzu inon aurkitzen. Eta, bueno, hor daukau, egun ematen erabiliko du, esan du, bustana pena bat izango zen, gero agian guri ez zaigu gustatzen, zenbat aldi izaten dizu espeziekin eta kontu zibili, ze gero agian erabiltzen duzu pila botatzen dizu eta gero ez dago jaterik hori. Orduan, honekin ere pentsa, bustana ez dago merke, ez dugu esango merkea danik, eta gure txian bada gutizi bat. Eta palma olioarekin, gero ez badago zua geratzen, zegu badakizu txorienen, hemen prestatzen dena, bertan, lantaldean artean jaten da ze, baina gero etxera ere ematen du, eta, bueno, holako gutizi bat etxera ematea, eta palman olioaren zaporia espazaigu gehiegi gustatzen, ez gauden gura, inbeste arriskatzea. Hori da, Orduan erabaki duzu botatzea pikante pixka bat. Bueno, pikantea beti... Bai, eta Afrikako herrialdetan pikantea maite dute. Hori da. Pikante asko erabiltzen. Bero. Bai, eta bueno, eta bere zentzua badauka. A ber, ni Ego Afrikan egon ginenean da ikusten genduen, ze haragi mota eta saltegietan da nola zegoen haragia, eta oskailu gutxi ikusi genituen. Orduan oso zaporetsua dan haragi bat daukate. Hau da... Ja, gorputz asko hartutakoa eta eguna dauzkatena. Orduan, bueno, pikanteak eta laguntzen du. Usaiak eta zapore batzuk agian fuertegia direnak estaltzen, eta beha egiten du antibakterizida lana ere egiten du. Orduan, erre egiten dutzu dana. Dana. Ni gaina gu Ego Afrikan, Patri, ez da, egon zinen baita. Bai. Baskaltzen juten zinenean, dena zan pikantea, baina la ere saltza pila bajatzen zizuten mai gainean, bata beste baino fuerteagoa zana. Bai, egia da, basiela fuerteak, baina, bueno, hango zaporiak eta bertako zaporiak guk ekarri ditugu, Ginea Ekuatorilekuek, eta hau endoka da. Orduan, endokixatuan osagaiolan nagusisa da, txal izatza. Txal izatza hemen txaukat kilo bat, gatza eta piperbeltza bota hotzat, eta ontsa ingau, lapiko askarrian, zebestela, hemen egongo ginen orduak eta orduak gixatzen da programa ingo zan, luzeegi, beraz guk lapiko askarrera biliko, eta lehenengo ingo duguna da, aputxo bat markatu, kontu zipristinekin, Bai, hau ez dizut, Hartu. Osa, tera guztara. Ez, lapiko askarra daukana ona da, askarriten dana, baina kontutan izan Patrikoin sartu den azken pusketa. Eta hau izue, loditik fina hora dagoa, eta orduan nik beti gomendatzen dut, lehenengotaz, 41 minutu ero lapiko askarrean egitea, eta ero ireki, hor atal finak lehenago ingo zaizkigu, hoiek atera, eta bestei, lodia hoei, beste 15-20 minutu ero behar dutena sartzea. Lapiko normalean egiten badugu, hori ja ez daukagu inungo arazoiz, etapa beti daukagu, eta einala finak atera aldituzue, txikia direnak, eta horiek jaina daudenak, eta lodiak utzi gehiago, denbora gehiago egiten. Hori da, aukera baka, baina etxean ni normalen esatizut, lapiko askarrean egiten dut, eta denbora, hor, nik deskubritu nuena da, jende askontzako bustana egiten duzunean, behi baten bustanetik, beste behi baten bustanera aldea dagoela. Bai, denborian? Denboratan aldea dago. Ez dakit, eltxo, euli gehiago izutu dituen behi batenak, inguru hortan ez zeukanak ezer, hau da, kirol gehiago egin duen behi baten bustana, ze, holan, jende askontzako egiten zenuenean, pusketa batzuk naiz eta izan lodiak denbora pila behar zuten egiteko, eta beste batzuk seituan askarra egiten ziren. Eta hori gero harakin batekin hitz egiten da, bai.
Ez da bardina behi batena, ero beste behiarena. Asko aldala aukeratu beti behi berdinaren bustana. Horre batzuta saltzen dituzte, danak naztuta euskatenak, eta hori jatetxetan da, jente askontzako egiten danean, gertatzen da. Claro, hori lagura asko zarienean. Ez tozu egiten. Pila bat entzatin behar dasunean, behar dituzu, 2, 3, ero 4 bustan. Horrea. Orduan, oberena, lapiko normalean, 3 behar duen denboran, 3 bat orduan ero normalean indagoten da, eta hor, junateatzen. Eta bustana niri bai gustatzen zain, niri gehi egosita badao, gehiegi ez, baina askatu inberra, atalak horra aragitik, ezurretik askatu inberra, eta aia da, ezurra tartean dauden jaki guztiak, gaina, saborotxuagoa dira. Hemen ez dauko ohitura, baina txalma zaiak eta hemen kanpo, bere ezurraren atalarekin saltzen dira tokipiak. Bai. Eta gozuagoak geratzen da. Nik hori probatu dut, eta gero egia da, oso errez askatzen da, eta txalma zaila horiek hobea gozo. Hori, enkarguz imaginatzen dut arakinai eskatuz gero, bai, eta hemen ez dauka, baina izostuak saltzen dituzte holan, eta bai, hemen ez dauka utxurik, hemen beti denakin. Hori izan da, oso gastronomia bertakoa oso tropikala da, azkenean itxasondoan daude, fruta tropikala, platanoak, kokoa, guayaba, papaya eta holakoa pila bat euskate, gero, izan dakoa, platanoa bieratara erabiltzen dute, hau, arra ero heldua dana hori kozinatuta erabili behar dana, eta gero, gure hemengo bananak ero erabiltzen dituzte, fruta moduan jateko, kakaueteak asko erabiltzen dituzte, kakauete asko erabiltzen da, saltzak lodizeko, pikadaren olako zerbait, birrinduta eta hori, eta berak saltzai zaporea emateko eta testura emateko ere, palma olioa, lehen aipatu dugula, pila bat, arrain freskoa asko daukate, azkenean hor, Afrikako mendebaldeko kostaldean dagoenez, horrekin. Eta uarte bat dauki, azkenean, poblazioa hundixena, Malabo guardian bitxia. Hori bitxia da, errealde bakazka, hiriburua uartean daukatela. Hala ere, ez da, biztanle gehien, barruan, Afrika kontinentean dagoen, hiri batean daukate jende gehien bizidana, baina, hiriburua kostaldean. Izatza, kozinauta, eta hemen txeontxe, olixo berdinean, hor geratu dira aragixan sukudanak, engau, hemen tipula, erregosten joango gara, gutxinaka, berakazakin eta tomatiakin batera. Nire laguna Noelia, bere gurasuak Ginea Ekuatorialekoa dira. Bere ama Ginea Ekuatorialekoa da, mama eta danak, eta aitza Valentziakoa. Eta nik horregatxik ezagutzen nagoen, txikitatik, bertan erderaz eitzen zala, ze hori, bere familixakin betik, hori, erderaz. Eta ez dakit bitxia egiten da, ze jende asko nik uste dut ez dakixela hori. Eta badaukate oso gauza erdeldunak hartuta. Hau da, zu gaina inglesa daukazula. Bertako tipikoa da pepe soup. Pepe soup? Pepe soup. Piperbeltza sopa? Baina berez, baina idatzi ja da pepe, de pepe. Eta berez da pepper supetik atarako pipermin sopa, ero piperbeltz sopatik, inglesen sopatik atarako beraien berzio bat, eta dara arraiakin egiten dara, baina izena pepe soup. Hemos hecho la pepe soup. Eta hortak nire badauka pixa jatorri, zatezuna, ostra, oso errenduna. Bai. Eta, arraina, esan dako, arraina ondoan daukatenek, holako berzioak eta badauzkate beste herrialde batzuetakoak eta hartutakoak, beraien sopanak eta hori bai, denak oso pikanteak. Horregatxik. Pikantea maite dute, bai, eta horretik garria zu esan da, kurri min hori. Ekarri baino, txorinen naukan, eta modika hautza ez toten ez aurkitzu esan dut. Betxu, zehoz igual baliokidea, naiz eta ez jakin modika saltzak zezapore daukan, ekiten ez, pikantia gustatzen jakela, hori jarri dut nik, gero Afrikai mongotza probatzeko, eta berak, esko emoten ozta, lortuko nota ona. Oso, ondo. Bertako sukaldaritza, azkenean, holako herrialdeetan da gertatzen dana, ez?
nasketa bada, horre kolonia eta izan diren herrialdetan da gertatzen da, ez? Beraien jatorriko eta errezetak bertakoak eta badauzkate, baina gero, segun ze potentzia eragondanan kolonizatzaile moduan, beraien ikutuak eta usten dituzte, ez? Eta hor, badauzkate jatorri ezberdinetako, nasketa kultural, gastronomiko, zoragarri batzatik, ez? Eta hori, ez da gertatzen han bakarrik. Osea, hemen mundu guztian gertatzen den zerbait da, herrialde beti pasatzen dira, hori gertatzen da Espainian ere zenbat badauzkate arabiar jatorrizko errezetak, erromatarrak egon ziren. Lengo gunean atzo, egin gauen koka, arabiarretek esaten da etorten sala. Eta orduan, holako nasketa bat, baina, esan dagoa, bertako produktuak eta erabiliz, da beraien ikutua ero emanaz, ez? Postreak, hori bai, postre gutxi, oso frutakin eta holan eindakoak, baina oso erresak eta sotilak, nik gero prestatuko dudan, hauek mantekadoak bezala, azkenean 3 osagai dauzkate, besterik ez, 3, 4. Itxaron buskatu bat, lau. Hango fruta izan da. Hori da, hango. Zeinek bidau postre bat, ez? Hango fruta egongo da, heldua, oran goxua, tropikala da. Bai. Hortik gaietarik, ez da bier. Eta guk, bustanan errezeta hau ingo dugu, Euskal Herrian kultura badaukagu, bustana asko jatekoa, eta osasuntsua da, kolagenoa badauka, proteina dauzka, oso interesgarria dan atal bat, naiz eta gaur egun ere, egun hauetan egon garen esaten, jendeak etxian, ez du prestatzen. Bustana saldu egiten dute egosita, eroin da saltzen dute, eta ja, etxean ez da norbaitek egiten duen. Egosketa, lapiko azkarra izan da ez da luzea, baina bustana jendeak etxean. Ez? No. Bezaz, txorienera bildu eitb.eus idatzi, eta 50 urtetik berako nork egiten du bustana etxean. Amamaterek beti itzen dau. Vale, baina... 50 urtetik bera, hori ja. Baina bustana inok ez du prestatzen etxean. Eta bustana, jente askori gaur egun, bitu gure etxean gutizi badala, esaten diezu, zer den prestatu? Bustana. Gazte pila bati, 30 urtekoei bustana esan da, mesedez. Osa, niretzat, agian txalma zaila baino gehiago, bustana gustatzen zain. Bai. Ni gustatzen jat, eta gainera gero hori zuk esagosuna, xarma dauka azurren artean hori aragisa kentzia, ibiltzia, da askoz be xamurraua. Txerrimasaiak ona die, baina esken hona daukan sapore holan sakontasuna eta... Da, beste gauza bat. Nik normalian, txerribustana ez toko zinatzen. Baina txerribustana itxegoten nien etxean, normalen itxegot ardo beltzaken, baina errestan Afrikak bidaioztan ardo txurixaken. Beraz, guk, kasu ingotzau, eta hau izango da holan gaurko, holan gauza berri bat, probauko dauna, berez, alkola, barrura, eta lurruntzen danean, aragisa gehituko zau, saldakin batera. Beraz, oinarte, holan ez, kurria gehitu barik eta itxaskia gehitu barik, esango gauen etxean egin geiken gixatu bat tradizionala. Beti bustanai da, beti porrua bai gehitzen diot, azenarioa baita, eta ero tomateanik etxean beti tomate saltzabar, ero tomate birrindua botatzen diot. Baina bestela, eta zuk esan duzuna, baita beltzarekin, ardo beltzarekin oitxura gehiago daukat, baina, hor ja, legunean ez da, lehenguzoak indingen dituen txalmasaiak, eta berak oitxura daukala, berak txuria botatzen dira, eta nik beti, holako, zuria nik bakarrik edaltzeto jaskorako eta txerrikien dako. Bestela, txalari ero, behiari ero, zezenari, beti beltza. Bai, nik errezetan arabera isa esan, beraz, gaur, guri ez gabizen ez jarraitzen, kasu itxen dugu, Afrikak bidalitako errezetai. Hementxe, bustana, izatza, barrura, eta hementxe platerien dauzen sukudanak bebai, ontxe botakotzau, ze hor dau, mamia eta dau, sapore goxo-goxua. Eta hori hola xeguk etxean holan jango gauen, ez? Arroz apurtxo batekin, saltzakin, patata pure batekin, edo holan patata batzuk holan panadera erara. Ero idar batzuk, ero barrangorri batzuk, onjoekin ero oso goxua geratzen da, gero onjo batzuk. Baina, ziur sekula ez dugula probau, otarren xkaekin.
Ez? Egia da, txorienen hemen, izan ditugula hainbat errezeta mendia eta itsasoa, Katalunian bebai, badie oso holan saliak, holako errezetak itxeko, baina, egia da, bustana eta otarrainxkak, ez ditxu da inoiz probatu. Eta hori izan da nire lehengo, holan urbiltze prozesua errezeta honei. Ze errezeta originalak zaukan sardinak. Eta nik izan dut, sardinak jadie, beste nivel batekuak. Orduan, lehengo hau probaukot, era gustaten bajat, urrenguan etxean eitzen dutenean, gehitxuko eta sardinak kontserban. Beraz. Eta berak hori ez, konserban dien honek sardinak. Kontserban, hori da. Hori da, azkenengo momentu, ez horrek zehituan gaina desegin ingo diez. Bueno, egian... Igual hori da, asmua. Ni guztot hori da, horrek desegin godie, emango diote indarra, askonean zapore pila bat emango diote, ze hori bada... esan dezagun estarluz natural bat, holako garumna erromatarrek ere beltzen zutena, ez? Eta gaina gorputza emango du. Horrek, bitxia. Bai, hoixe. Ale ba, lapiko askar, aiene. Bestela ez da ingo. Bai, hombre, ingo da, lapiko normal bat izango azan moduan, hola, txik. Hola, Bale, esan dakoa perreta, zemat? 30 da 40 artian zauzta, orduan 35 jarriko. Vale, venga, ba. Holaxe, listo. Honek, 35 eta segitxuan aukiko arrozain ja, bitxartian joango naz otarrenxka batzuk zuritza, eta... Oso, ondo? Holaxe jarretxuko. Bueno, hemen txe, aragisa xamurra da, ikusten da, isa pintzekin hartuta, jazten dala hor, aragisa desegiten. Beraz, atarako, eta hau ingo duguna da, birrindu, murrizten utzi, eta bitxartian zuritu ditut otarrenxka batzu, baina zurituko ditugu danak, eta joango gara, gure platera usatzen. Eta salteatu eta gero barrura sartu, ez? Hori da, salteatu eta gero, salteatu minututxo bat, eta gero barrutila ingo die saltzen aragisakin batera. Zeituan. Oso, ondo, aragi aipatu hontan, eta horren modan dagoen pro garai honetan, Euskal Baserritarren alde, ero beraien ahotza jarri behar dugu, ze Euskal Herrian arazo handia hartatzen ari da, Europa orokorrian, txal eta aztegiekin eta ganado aztegiekin, gaur egun dauden kostuak eta zema kostatzen zaien behi aragia, ero txal bat aztea, pentsuak igo direlako, edo gero garraioa eta hori, presioak igo diren guztiarekin, gaur egun ordaintzen zaienagatik, txal aragi horregatik, gastuak ez dituzte bete ere egiten, ez? Orduan, batzuei hobeto ateratzen zaie kanpora bidaltzea aragi hori, hemen saltzea baino, ze gehiago ateratzen dute kanpora bidalita. Hori, da, iruditzen zait gauzat, astakiri bat iruditzen zait dela. Hemen gutxiago ordaintzen digutela lanpila batein, eta gutxiago ordaintzen digute kanpora bidaltzea baino, hobe ateratzen dela hori. Orduan, hemendik, ez dakit, ordaindu behar da, batzuk ez da, ostra, Euskal txal aragia ez da izen batian dago. Eta peste hau ez da izen, zaino merkia dago. Ekusi oso pakete horretan, gaina ez hori oso erreza da, jente askotan supermerkatura joten daragi erostera, eta erosten dute supermerkatuetan badugazu aukera. Bertako behi aragian, Euskal Okelako aragia erosteko, beste batzuk Euskal Onungoa diren. Kalidadeak eta kalidade daude, eta aragia, besteak daukan aragia, ez dakit daukan aragia, gutxio izango, gehigarriak pila botatzen dizkiete, orduan, norberak ikusiko du zer jaten duen, azkenean, bakizue jaten duguna garela, eta, beste hori merkea jatean egozue, animo. Eta guk hemen oliba-olibarekin zemat aldizaten dugun, ez? Bertakoa zerbait, bertako baserritarrei eskua botatzeko modua badala. Hemen ere, nik uste militantzi puntu bat behar dugula, ez? Da gure arategietan gure bertako aragia erosi behar dugula, ez? Eta berdin zait supermerkatura jute mazate ere. Bertako aragia erosi zazuen, ez? Askotan hori... Eskua botatzeko, ondoko baserrikoari, hemen gure inguruko jendea da hori ekoizten dutenak, ezagutzen ditu. Azkenean hori bai politika da, zigor, behin baino gehixeutan esan duguna, kontsumitziak, bauka horre, bauka responsabilidade bat edo, ez? Orduan,
Hori ben nolabait politika da. Azkenean, kurria bota dotzat ikusi duzu bakarrik puntatxo bat, bale? Apurtxo bat, pikantian garaian, hobe da, apurtxo bat botatzea, da gero, nahi izan ez gero, beste apurtxo bat gaixo? Pasatzea baino. Gero pikantiak entzeko ja, arroza badaukagu, baina ez da erresa izango. Orduan, hemen txaukau saltzia, joango da loditzen, ontsa gehitxuko zau aragisa, eta otarrainskak. Orduan, jarri esu hau, listo, ez hau. Eurra. Holaxe. Eurra da, ingo ditugu, hori, otarrainska batzuk, lantxan. Hoi konturatzen az, Patria, ongala berbaiten, errezetan go jakiak eta ez daiz, eta Afrikataz ez du itzin. Ze jente asko gagian ez diot arpegia jartzen Afrika biban, ez? Aurten, 50 urte betetzeitu, Algorta, 1935 garren urtean jaiotakoa, gurasoak hori, Ginea Ekuatoriakoa dira, eta, 16 urtekin aekara juntzan, euskaraz ikasi zuen, musikaren munduarekin etxetik, familitik harremana betidanik izan du, eta ja lehen taldea, que no falte erregi taldearekin abestu zuen, gero etxaiak lekitxarrekin abesten ezagutu genuen, Fermin Mugurzarekin ere bai, eta ero bakarkako bilbidean ere hainbat urtein ditu, eta nik uste honek ikasi zuen, ez da zuzen bidea ibilizala ikasten, eta ikusi zuen bere pasioa berari gustatzen zitzaiona musika zala, eta musikan hortutik utzi zituen ikasketak eta musikan sartu zen. Eta, munduan zehar abesten ibili da, talde ezberdinekin, kolaborazioak egiten, bere diskoak ateratzen, eta espanao Euskal Telebistan ere olako musika programa batean ere egon zan epaimaikide moduan izan genuen hemen. Orduan, hortik agian etorriko zaizue bere arpegia, eta, gaurkoan, bere errezeta prestatzen ari gara. Hala ere, ostiralak famatuen bideoen eguna, zuek ere famatuak zarete guretzako. Orduen nahi baduzue, bideo bat animatzen bazarete, grabatu bideo bat eta Patrizia eta Zigor, gure etxian maite ditugu hauntz gazta kroketak. A ber, igustu errezetan bat, mesedez ez da izer, zuek nahi duzuena, eskatu, eta hau, bideoen eguna da denentzako, baina hori bai, animatu zaitezte eta jarri, eta grabatu zazue bideo bat, mesedez. Eskatu zerbait bitu, gure herrian tipikoa dira, ez dakit zeintzuk, bertako platerba, ez da, Bergaran, zan dione Bergarako... Reienuak. A ber, animatuko zinateke, segu postreak lehenengoan, edo zer egiten du, Reienu batzu prestatzen animatuko zinateke, bai. Orduan, eskatu mesedez. Gun desietan gainera, zuen mesuak eta ikusten. Bieldu, txoriene abildua ite.eus, eta guk jasoko ditu, eta hemen agertuko zaete, segundu batzu ez, famatu izango zaete. Telebistan besten alde, baina etxean seguru super famatu zaetela. Bueno, holetxe, gure otarnetxak bai, egin ditugu plantxan, honek barrura doiaz, eta kozinauko ditugu, minututxo pare bat bitartian jarriko barrosa. Hor sakonien, ataragu koiaria, probauko guia pikante dauen, eta espadau, botako zau geixa. Hori da. Baitu, ez dugu nahi patu, Goliat, zu Goliat esan da zer retortze zaizu burura? Daviz eta Goliat. Eta Goliat zer zan? Indartsua, handia, ez? Orduan, nik esaten baizut, handa herrialde honetan dauen olako anfibio potente bat, igel bat, Goliat igela, ze imaginatzen duzu? Pozoitxua. Ez. Pozoitxua barik, horrek beldurre eman behar du, ikustea bakarrik. 33 zentimetro eta 3 kilo hartu alditu. Ostras. 3 metroko saltoak emate ditu. Olako katxarro batek, 3 metroko salto batek ematen dizun inertziakin 3 kiloko katxarro batek joten badizu, horrek blurrea botatzen zaitu. Botakotzu bai? Eta horren hanka jaten dira. Nere galdera. Horrek iztarrak, haundixak izango di horren iztarrak, 3 kiloko batera, gori izan behar oi askoan iztarrak eustia, jatea. Ez dakit jaten dan, baina sartu behar naiz gero, eta behiratu behar dut, bigarren errezeta egin baino lehenau, ea Goliat igelarekin errezetan bat prestatzen dan, eta, horren iztarrak eta harrak izin berri,
Bueno, guk ebentxe haukau plater sakon bat, igual haundixe gisa dut. Vale. Baina, esan dakoa. Arroz, apurtxo bat, oinarrixan edo, aldamenean. Vale. Eta gero, goiez honekin. Pikantia eta, zen moduz biteli? Bueno, badau, Bai, baiko Badau, baina goxo. Sondo. Noia, arrantza ikera. Ia zenbat otarren eskalditu dan hartu. Hemen txedoiaz. Bako zandako bat. Jarriko. Bai, ni saltzian edo probatu, azkenean hemen otarrezkak saltzari ere zaporea emango zioten. Bai. Eta hor, haber ze ezagutzen du, izatza saltzan hori, gure nik behintzat aguan ero buruan badukat horren zaporea, baina behitu, otarrezkekin, ez dakit nola geratuko da. Ziur goxo geratzen dara. Otarrenzak bai azkenengo momentuan gehitxu ditugu, Beraz, ez dotze besta zaporeolan ikusgarrixa emango. Bai, baina, otarrezkak zaporea badaukate, Eta berea, oso berea, potente baina. Bueno, Afrika. Ia nota hona ataratze duten, azterketa honetan, nire lehengo platera, Ginea Ekuatorialekoa, endok gixatua. Ere Bale, hementxe hartuko. Aragi, apurtxo bat, daukatzu. Ni behitu saltza burutartu. Lehenengo saltza. Bai. Nik apurtxo bat danetik, aragisa. Otarrenska, eta saltza. Pikantea botatzu zuen. Bueno, hola xe bizan. Eta zer botatzu. Gutxi, ez tiezu gehiago botat gero, ez? Bi puntatxo botatzat. Hasieran bat, eta gero beste bat. Egisa da, igual, hasieran botatzen badugu, eta kosinatzen badugu, igual indarra jaizten dagoela. Baina, azkenengo momentuan jarritxa, azkenean, fresko dau, eta badauka bere puntua. Ona, oso ona. Ez eta puntatu hartu, etxean egiteko. Baizu, eta ointxe, Ginea Ekuatorialeko erretakin jarraitxuz, mantekau batzuk. Mantekau erreza, benetan, ez daukat ezer. Lau osagai, eta 2 minutu egiteko bakarrik. Bigarren errezeta, eta esan dakoa postre bat ingo du, mantekadoak ingo ditugu, eta osagaiak hoxe, 1, 2, 3 eta 4. Hemen daukagu maziz lorea, lehengunean, estontan erabili duguna, eta indudana da, hemen ekilore olioarekin iten da errezeta hau, ez? Ekilore olio hontan infusionatu indut. Orduan, irakinaldi bat eman diot, utzi diot, eta horrek zapore emango dio. Bestela, eta agian horrela ingo dut, bereek intxaur muskatu botatzen dira arte, intxaur muskatua, gero errezetan baten ikusi du vainilla botatzen dira, beste atzuk, gaina esaten, egin alduzue, ekilore oliarekin, ero gurinarekin, zaporea ez da ezer aldatzen danik. Nola ez da aldatzen zaporea. Apurtxo bat bai. Zaporea uxi aldatzen dela, gaina esango bazidan, 0,4 olio bat, baina ez. Ekilore olioa, ero gurina erabili alduzue. Edo txerri gantza, edo... Bai, eta zaporea ez da nabaritetan. Edo palma olioa, lehen ikusi eguna. Hori da, bai, aldatzen da, baina hori bai, ez da aldatzen da egiteko modua, eta hauze da. Irina eta azukrean hasi, intxaur muskatua gehitu, eta gero ekilore olioa botatzen jungo gara, ore auskor bat lortu arte. Jarraian bolak egin, espaziontzi forma eman, labeko erretilu batian jarri, eta 180 gradutara 15-20 minutuz erre. Eta bai, laburpenean hor espaziontzi, zeberaiek egiten dute ez dakit nik ez dut lortu, Patri. Saiatu naz, jartzen diete platillo egalarian horrako itxura ematen diote, baina oso ikusi dut bideo bat, eta eskua horrela jarri. Bai. Bestea horrela. Hartu bolak, azten da hemen holan iten. Arrautza frikitxu bat izango bezala. Bai, baina eske kontua da, bola bat iten duela, eta ero, flup! Eta da, espaziontzi bat ematen du. Eta hor trukoa da, hor bideo ez da, noiz, moztu da, zeniz saiatu naiz. Montagia da. Nik hori ez dut lortu ematea, inundik inora ere ez. Gero, emaidazu bat, daia nire eta jatu. Ez, saiatuko gara. Bueno, orduen, esan dakoa, irina, azukrea, intxaur muskatua, eta ekilore olioa. Oso ondo. Zer ez dizu? La osagai. Ez dauk ez gehiago. La osagai, bizitza simplia. Zu, zigor, musika zalea zara? Gure Afrika gaurko gonbidatua, musikalaria da nontan?
Zu musika salia, zara? Entzutea, bai, ni musika entzuten juten naiz, ero, bueno, irratia ero musika, baina bai, musika asko entzuten. Bai, gaina musika egia dela momentu bakoitzan dako, ez dakit, tresna bat, ez? Kafetegian zauzela, txorien ikusten zauzela, ikasten zauzela, kotxian, etxia garbitzen, ez dakit da. Ikasten ezin da musika entzunik. Ez? Ez. Ni Zuzera, musika horietakoa? Ni ikasten ero lanean badao, hau da, errezetak idazten musikarekin ezin da. Ez dut esan bier punk musika bat, baina holan musika lasaia, jazz, holan suabe bat, ez dakit sakonien, ez? Nik musika, bueno, momentu oro jartzen dut, eta gainera hori ez, momentuan arabera, musika bat edo beste bat eskatzeo, ezta? Hore egin zauen, Monrealgo Unibertsitateko ikerketa batek, egin zauen 400 gazte bildu, eta jarri zotzien musika, holan, egoera desberdinetan. Eta ia zein zan, euren atentzioa, edo euren oroimen maila, eta ia zelan afektatzen zauen. Eta inzitxun bi egoera, bata momentu lasaiak zienak, edo arreta biesabienak, hau da ikastia, arazuei konponbidea aurkitzia, eztabaidak eta olakoak, eta bestia, momentuak, automatikoki isaitzen ditugunak, ez, gidatu, etxia garbitu, olako, ez dakit, sukaldaritza, bai, askotan, eta konturatu ziren, lehengo taldiak, ikasten zabienak, bai, behiatzen zabela, olako, musika oso lasaia ia isiltasuna dana, musika, hori, lasaitxua. Zuak itzu, ez dakit, dentistana joaten zarena, eta hor, itxaron gelan dauen musika hori. Bai. Musika lasaia. Eta gero, egia da, beste jarduera batzuk itxeko, eskatze dutzula gorputzak, musika, erritmo geixa aukin, ez? Behintzat, ez dakit, niko sinatzen nagoela, gustaten gat, nerik gustaten gaten musika, edo korrika itxen zabezela, erritmoan doian musika bat, musika lasai bat ez tozu entzungo, bestela, igual motela joaten zara. Orduan, badauz bi egoera holan oso zehatzak. Baina, badau jendia, isiltasuna gustatzen jakola, eta ez musika lasaia, ez musika altua, presoran, lasai. Eta isiltasunaz disfrutatzen ikasi bida, Hombre, bai. Garrantzitsua da, nik gustatzen zain musika, baina ordu batzuk ero isiltasunean egotea ere behar da. Hemen, ez da hori neurri zehaz bat olioarena, Bera esatu, hasieran bota pixkat eta ero jun ikusten. Geratu behar da olako zerbait, ez oso koipetsua, ez oso lehorra, baina gero bola bat egiten dugunean, kompakto geratzen dana. Hau da. Ikusten duzue, hau, hemen holan ematen du pixkat lehorra aldera da hola, baina gehiago ez dio botako. Gero. Ikusten bat, itxen... Zaietu. Hemen, orduan. Gero da, bola bat eitea, eta, baina bera egiten du, hola makarrik egiten, horrek ez da balio. Hori trampa da. Bera egiten dute, baina bi aldeetan. Hau da. Ez epaitu nere moduak. Zigor, bakarrik emaitza. Baina ez da hori. Da bi aldeetan borobila. Hau da, bera egiten dauena, geratzen da. Izango zen moduan, hemen. Holan goratze... Eta bestaldean ere, ez da lixua geratzen. Bestaldean ere borobildua geratzen da, horregatik, izango zen... Pintza belzera tingo da, holen. Olako zeo ze? Olako zeo zer... Hola, nahin dute. Baina berak egiten da, bueltak emate, bakarrik. Eta ikusten duzu da, papatean, pum... Baina berai, esaten dute bai. Egin aldozuna da, hartu, borobil bat, gero zapaldu, eta olakoak. Eta hauek egiten direla normalean, hau inaldu labean, 180 gradutan daukadala, ero, bestela, inalduzue, sartaian baita ere. Sartaian, hartu, eta pum, alde bat, gorritzen danean, beste aldea buelta, baina horre diez zapalak. Orduan, nio ino. Ingo itxugu batzuk? Nik initu da nada, azkenean ez beraien ez nire. Bola antzeko batzuk, eta ero, pixkat, loditxoa die, ez die gaieta batzuk. Eta egia da, bideoan bai, eta hau batetik bestera utzi zazue tokia, ez dira handitzen, ezer. Lasai egon, hau ez da lan bun egingo, ez. Ez dira bat berziakin itxatzeko. Ez dira itxazten, ez ezer. Orduan, egia da, bideo ikusten zulan, esaten, bero horrek esaten badu hori, baina, bai badala bertako tipikoa den postre bat, eta ikutua dauka hori, intxaur muskatuaren, ni hauek egiten noa, eta ero, da bera.
isiltasunakin esaten otzun, adibidez, nire itxitzak beti botatzen ostan bronka neri. Ze beti joaten ginen ez dakit mendibulta bat emotera, edo joaten nintzen pasiuan txakurra jatadaten, eta beti kaskuekin edo musika entzuten. Eta nire itxitzak beti, baina, mendira jomisa musika entzuten, edo txakurra pasiatzen da musika entzuten beti, noixian behin, saiatu, horrez, isiltasunaz disfrutaten da, bere gustatzen gako, hori, esin maz, pasiuan, pentsatzen, bere gauzetan pentsatzen, jendiakin berbaitzen, daulan da egisa da, igual musika daugagula oso sartu da danik, maitxe dut, baina noixian behin ondotorriko zala, kentzia. Hala ere, badauz pertsona batzuk nik musikakin pia disfrutatzen dute, bai kontzertutan, bai etxian, edo non. Baina, badauz pertsona batzuk, ez da bape disfrutatzen. Eurendako dela, ez dakit, kotxian trafikuan bezalako sarata. Bai. Molesta biten jakera musika. Bai. Eta hor, olako gaixotasun bat edo bada, deitzen dela musika anedonia espezifikoa. Eta da, jendeak, ez da buena, bape disfrutatzen eta molesta ditzen musika. Ordua, nire itxitxea uste dut etzala olakoa, gero entzuten zitxun bere Benito Lertxundi da bere olakuak, baina, hori, izatako gola, isiltasuna. Zuk ezagutu dozulan norbait? Gustatzen nian ez, baina bai egia da, ni nire semea, ni mendian beti isilik juten naiz, ni bakarrik juten naizelako normalean, eta musika oso gutxitan entzuten, baina eramen izan dut. Eta beti, mendian aurkitzen dituzu, basurdeak, aseria pila bat ikusi ditut, orkatzak eta ero etxean esaten dietu semei bitu, gaur ikusi dut, ez da izan. Eta nerekin etortzen danean mendira, batzutan zazpitan jikidaten ekin etorri aurkitzeko, eta karo, ez da isiltzen. Durangaldeko basurde guztiak eta imigratu indute, kanpora jundie. Uxatzen ditu, hau zaken. Ez dugu ikusi ezer, ze kusiko dugu. Entzun gaitue 10 kilometrotara. Alperri da. Hori gertatzen da, badau, nik Japonian egon nintzenian, badauz olako baso batzuk hartzak eta egoten dienak. Bai. Eta orduan, hartzak uxatzeko edo, esaten da, momentu osoan joan bizala, berbaitzen, zarata iten, eta horan, eurak ez urbiltzeko. Eure jakiteko zu hor zatozela, eta normalean beraiek junitzen dira. Beraz, batzutan komeni da, berbaitxia, eta beste batzutan, hobe ixilik egotia, animalizia nahi bedozu ikusi. Bai. Bueno, 180 gradu, eta bere denborarik ez da gorritu arte. Egia da, gorritu arte esaten dutela, baina gorritu, horrela geratzen dira. Asko ez dira gorritzen. Hauek izan ditu nik 15 minutu. Bideon baten ikusi dut 10 minutu. 10 minutuan gordinak geratzen dira pixkat. Orduan, hau da emaitza, ikusten zu, simplia. Holan pixkakre, holan pitxatu egiten dira. Eta momentu batean, lau osagaiekin, hemen dauzkazue, gure mantekadoak. Itali? Hau lan kafetxo bat egin bai, goxo. Takit, entxe esan gutzut. Mantekaue diet, mantekaue. Eta kafezene bat azartu da diet. Barkatu zer? Biretzen zaga. Norbait lehorra. Hau ezan da. Azpitituluak, jarri, mesedez, baukatzu hori egiten ahieran botoi batzen monda. Hau da, polborea jatea moden. Hau ageratzen jatut, dana bete eta eta 12 perdigoi ero botatzen ikusu, ero 10.000 eta kafesnea konbeni da. Intxaun muskatuen zaporea. Eta bota diote, baina igertzen da, pila bat. Bai? Bai, igertzen dara, Bauka azukria, baina bauka horan puntu espeziatua, eta benetan horrek itxotza puntu berezisa emon. Gaurko menua, benetan goxua eta eksotikoa. Beraz, eskertzen dutzugu, Afrika errezeta honek proposatzeagatik. Eta, asteburu pasagoiaz. Hola. Eta astelenian indar berrituta bueltatuko gara, txorienera, astelen gozoekin. Ez da zigor? Hori da. Zuet disfrutatu asteburua, baina astelenian ezin ditzikurik. Hor. Agur.